Bai, musu. Bai. Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora. Patricit gloria, et filio quia mortuis, surrexita paraclito, in seculorum secula. Amen. Ande Michael, Ora pro nobis, Santa Maria, ora pro nobis. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasleek jarraitu zuten eta horran ontzartzen den ekaiztondi bat ikasuan upalazte txalupan sartzen. Era berriz lo zegoen. Ikasle bere gana jotuten eta esarazi esanez. Salba gaizazu jauna galdua gara. Jesusek orduan zeren beldur zarete zuizte dituko. Eta jekita izari eta izazaren guztien eta bare aldi edarra egitzen. Eta gizun nahiek atuturik barrarazten naurate dugu, aiziak eta izazak edo beditzen badiotu. Jauna, kesana, Eskerrak zuri jauna. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren Evangelioa, San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldiatan, zuzek esan zien jainkoaren erreinua, lurrean aziari zentzen gizonaren antzekoa da, gizona lo dago hauez, eta egitzen dago izan, aziar netzen da eta azken dizkoa, eta gizonak ezakin hola. Bere ez ematen du lorrak izan lehenengo lartzoa gero burua, eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prez dagoenean, egizaia heldua bai gabe gari. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesusen Evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Orduan, Jesuse parabola hau esan zien. Zuetako batek egun ardi izan eta bagatzen badu. Esan da 89 larrean ustita galdutakoren bila joaten aurkitu arte. Eta hartutzen duenean, lepoan hartzen du pozik, ez etxere diztean, lagunin eta osokei deituta esaten die. Poztu zaitezten erekin aurkitu dut galdu zitzeidan urdia. Ararik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bioz berritzen den regetari bakar baten handi, bioz berritu beharrik etuzen 89 zintzen handi baino. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesusen Evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesusek esan, zeri nahi egiazko mantzon da eta nire eta da martilaria, nire ban fruiturik ematen ez duen haien, amorozte egiten du eta fruitu ematen duen guztiak ematu, fruitu gehiago eman ezan. Zaudeten nire ban eta nizuen eman, haien ahetzetzak eberez fruiturik eman, martzon duaran ez bado, ez da zuek ere nire gan ez dut. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. oto izta, ondasun historia zaren jaiko jauna, panti esatzen dizu, etxalekuko lurrak eta lanak emankorrak izan daitezen, ezazkenetu egin eskozita zure goreztena betiak. Jaunaren bitartez, Amen. jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren benedikazioa etxibegi begonu rotan, bere fruituetan, etxalekuko famili guztietan, Amen. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainaundi eta ez zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, jainko jauna, zeruko rege, jangoiko aita guztia duna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzu gure bila, aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren aditan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainkoan guztidun beti erekoa, Pasko misterioaren bidez, berritu egin iguzu, gizon emakume hoi zure ituna. Iguzu gure bizitza guztian ager dezagula, elizkizun hauetan aitortzen dugun sinismena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldiretan. Apostoloen eginetatik. Egun haietan, Pedro eta Juan herriari hitz egiten ari zirela. Apaizak eta jauretxeko zaintzaile burua eta saduzearrak etorri zitzaizkien haserre bizian. Herriari erakusten ari zirelako eta Jesusen indarrez hilak piztuko zirela adierazten zuelako. Hartu zituzten eta kartzelan sartu biharamunera arte, iluna barra zen eta. Baina hitzaldia entzun zuteneko askok, 5.000 gizonen sinistu egin zuten. Biharamunean, herriko agintariak, zaharrak eta idazlariak Jerusalenen bildu ziren, eta haiekin Anas apaiz nagusia, Kaifas, Joan, Alejandro eta apaiz nagusien odoleko guztiak. Eta Pedro eta Juan erdian harturik, galdegin zieten, nolako eskubidez edota noren izenean egin duzue hori? Orduan Pedro, Espiritu Santuaz beterik, honela esan zuen. Herriko agintari eta zaharrok entzun. Sendatu den gaixo hau delata, honen sendatzea, nundikakoa izan den galdetzen diguzue. Jakintzazue bada, zue deno eta Israel herri guztia, zuek gurutzintzatu eta jangoikoak hien artetik piztu duen Nazareteko Jesu Kristoren izenean daukazuela gizon hau zuen aurrean sendaturik. Jesus da zuek, etxikliok baztertu duzuen herria, baina orain giltz harri egina dago. Ez dugu beste salbatzailerik eta ez zaigu eman gizonoi eguzkipean beste izenik gu salba gaitzakenik. Jaunak esana. Alleluia.
Aldi hartan, Jesus, Tiberiades itsas bazterrean agertu zitzaien berriro ikasleei, eta honela agertu zitzaien. Elkarrekin zeuden Simon Pedro, Bizkia deritzan Tomas, Natanael Galileako Kanatarra, Zebedeoren semeak eta ikasleetako beste bi. Pedrok esan zien, arrantzura noa, haiek erantzun, bagoaz gu ere zurekin. Atera ziren eta ontzira igo, baina gau hartan ez zuten bat ere hartu. Egun sentian, Jesus ur ertzean agertu zen, baina ikasleak ez ziren konturatu Jesus denik. Jesusek esan zien mutilak, bai alduzue arraiek, eta haiek ez. Jesusek orduan bota sarea ontziaren eskuin aldera, eta arkituko duzue. Bota zuten bada, eta ezin zuten atera arraiketaren handiaz. Orduan Jesusek, hain maitea zuen ikaslearek honela esan zion Pedrori, jauna da. Simon Pedro, jauna zela aritu zueneko, lotu zuen atorra, beste jantzirik ez bai zuen, eta jauzi egin zuen itsasora. Beste ikasleak ontzian etorri ziren, sarea arrastaka zekartela, lehorretik 100 metrora besterik ez bai zeuden. Lehorrera jaitsi zirenean, sua argitu zuten, eta su gainean arrai bat eta ogia. Jesusek esan zien, ekarritzazue arrai batzuk, hartu berri horietatik. Igo zen ontzira Simon Pedro, eta lehorreraino ekarri zuen sarea. 150 arrai handiz betea, eta inbeste izanik ere, etzen urratu sarea. Jesusek esan zien, zatozte eta jan, eta ikasletako inor, etzen ausartu, ari nor zerazu galdetzera, bai baizekiten Jesus zela. Orduan Jesusek hurbildurik hartu zuen ogia, eta haiei eman zien, baita arraia ere. Hau izan zen, Jesusek ikasleei egindako hirugarren agertaldia, hilen artetik piztu ondoren. Jaunak esana. Bi urteko parentesi honen ondoren, berriz ere, San Migelen irudia gurean da. Hementxe, imotzen, etxalekun, urteroko usabioari jarraituz, Pasko 8 urrenean gure herri hauek bisitatuz. Hain zuzen ere, kristau ontzako festarik handiena ospatzen den aste honetan. Jesus piztu dela, eta testiguru horretan hementxe dugu gure San Migel. Bi urteko parentesi izatu da, baina nik esango nuke, Deus izan ezpalitz bezala hementxe berriz ere daukagula. Berriz ere gogo berrekin, harrera egiten diogu, lehengo usario zarra eutxiz, hainbeste eta hainbeste mendeetan, etorri izan baita irudi hau honean, gurera, bere gurutzea buruan duela, hau da, erakutsiz, Jesusek, esan genezake, tortura instrumentu zena, maitasun ikur bilakatu arazi duela. Lehen gurutzea, erromatarren garaian, ikusten zuten halako tortura bat bezala. Gaur egun, silla elektrikoa izango litzatekena, esate baterako, eta Jesusek bertan bere bizi emanez, erabat aldatu izan dio bere esan nahia. Gaur egun gurutzeak maitasuna, pakea, salvazioa, horiek denak dakarzkigu gogora. Eta San Miguelek guru gainean gurutzea du, gure aralarko irudi eder eta zahar honek. Bestetik ere, San Miguelek urtero gogorazten digu, ez dagoela inor jangoikoa bezalakorik. Bere izenak hoxe esan nahi du hebreoz, nor jangoikoa bezala. Eta berak gogorazten digu, ez dagoela inor
jangoikoa bezalakorik. Jangoikoa bakarra dela, jangoikoa handiena dela, jangoikoa dela betierekoa den bakarra. Mundu hontako botereak, pertsonarik ezagunenak eta boteretsuenak eta aberatsenak denak bata bestearen ondoren desagertzen dira. Hiltzen dira, suntsitzen dira. Jangoikoak ordea beti hor dira. Hor dago jangoikoa eta San Miguelek hoixe gogorazten digu. Bestaldetik ere, San Miguelek nola baitere gogora ekartzen dizkigu gure sustraiak, gure jatorria, gure aurrekoak nola bizi ziren, ze nolako bizimodu ukitzen zuten, ze pentsatzen zuten, ze gauzekin poz hartzen zuten, ze sinisten zuten. Hoi dena dakarkigu gogora San Miguelen irudiak. Pentsatu behar dugu zenbat eta zenbat belaunaldik egin izan dioten harrera hemen etxalekun irudi honi, irudi berberari. Barrunen dago, dakizuenez, erdilaroko zarena, egurrezkoa dela, eta 18. mendean, Nafarroko apezpiku batek egin zion gaur egun ikusi daiteken enboltorio metalikoa, zilarrezkoa egin zuten, eta urrezko baino bat eman zitzaion. Horregatik horrek ekartzen digu gogora nondik gatozen, nor geran, oso importantea. Gure egunetan, esan genezake, gaur egungo bizitza modernoa oso aldakorra dela. Urte batetik bestera aldaketak, ezer esanik ez, oen 2 urte hauetan pandemia egin eta ari handiagoak egin dira, aldaketak mundua mugimenduan dago, batzu toki batetik, bestera, kontinente batetik, bestera, gaur egun aixa ibiltzen gera, nengo gazte euskal honen biziko zeraten, beste kontinente baten, beste planeta baten, berdin du. Baino, San Miguelek gogorazten digu, edozein tokitan gaudela ere, gure sustraiak ez ditugula ahaztu behar. Estimatu behar ditugula, nongoak eran, nondik gatozen, gure jatorria horrek denak ikaragarrizko garrantzia duela. Eta aldaketak eta mugimenduak eta ongi daude, onak dira, baino beti gure nortasuna galdu gabe. Herri batek, famili batek, esan genezake pertsona batek, bere nortasunari eutsi behar dio, bere ohiturak, bere hizkuntza, bere jatorria, bere fedea. Ezinbestekoak ditu, pertsona batek bere nortasun hori ez galtzeko. Eta San Miguelek ere hoixe gogorazten digu. Gauza asko aldatzen badira ere, eta gainera oso azkar aldatzen badira ere, beste batzuk betierekoak direla. Hortxe dirautela. Eta hor dagoela jangoikoa, eta hor dagoela gure fedea. Egoera bakoitzean egokitu beharko da, egoera bakoitza nola baitere asumitu beharko du, baino bere nortasunean, bere identitatean, berea dena galdu gabe. Eskatzen diogu bada, angeluari zaindu ditzala. Jangoikoa eta bere indarra guretzako gertukoa egin ditzala. Eskatzen diogu, baita ere gure herriaren alde mantendu dadila elkartasunean, bakean, maitasunean eta fedean.
dugan Pasko eskaintza honek adierazten duena. Lurrekoak maitatzetik zerukoak maitatzera iritsi daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espiritualekin. Gora bihotzak. Hala da auskalo. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen zu jaunari beti gorestea, baina poz handiagoz Kristo gure Paskoa hil eta eskainia izan den egun honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingelu guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santo, santo, santo. Eta santutasun guztiaren iturri, santu irizkizua da, obitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Iketan zuzera da, berriz Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta bizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zekuetan zera, santu izate izan izena, eto bere zure
zeruak bezala gure eman iguzu horretako ogia, barkatu gure zokak, guk ere gure zokak barkatzen gure zero, eta ez duten gaur eraman, baina atera gaitzaztu gotzetik. Atera gaitzaztu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala eman jozu Elizari pakea eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin eta eskurik eman gabe eman jozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk berzen zu buruko negatua errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren dira daituak. Jauna, inbezioak bereziak bateko, mezkaretak eta zendatu horrean. Egin dezagun otoitz. Zaindu beti zure maitasunez jauna, salbatu dituzunak, eta zure semearen nekaldiak erosi dituenak, haren piztuerak poztu ditzala errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Gero atxaldean errosarioa, 5:30 bosta terditan atxaldean errosari izango da.
eta oain beti bezala gure ingerua adoratuko dugu, baino musu emanez egin beharrean burukin erreberentzi bat eginez aurtengoan egingo dugu. Mikel, zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Aleluia, aleluia. Eskerrak baitari, aleluia, aleluia. Etxeetara